Hasi kirolean, modu ikonenean, esan biziki. Egunera etortzen dira, oso pozik, gutxitan faltatzen dira, egunero, kirola egiten, eta amaitzen dute izerditan, orduan ondo. Lau multzotan banatzen ditugu taldeak eta monitore batekin, egiten dugu, sartitzen dugu zelaia be bai eta egiten. Urte honetan gauz, 21 gauz, asko daude abaritzen da, eta primetzen da. Zatozu ere lagun, bai noskian nire. Nire ustez, baloia pasatzea eskuarekin eta sartzea. Errazena da, eta gehien gustatzen dena hori. Gehien, ni uste dute sartzea. Gola sartzea. Eta errazena orduan, botatzea denez, hori da, gehien gustatzen dena. Zatuko duzu ta kirola maitatu. Txikitatik ez direla kirol bakar batea. Hasi kirola